Bueno, hasingo bea. Egun honetan, eskerrik asko etorri zaten hoi eta streaming bidez jarraitzen ari zaten hoi. Gaur hemen elkartu bera Jon Ander Ostolazarekin, Basotikeko gerentearekin, eta pixka baten asmoa da Basotikek eta Basotikek daukan behatokiak azken aldian egin duen enkuesta baten, gizarte inkesta baten inguruko informazioa ematea. Basotik fundazioa, ja badia 2 urte sortu zala, eta Basotiken asmo nagusinetako bat da Gipuzkoan abandonatuta edo kudeatu gabe gelditzen ari ziren lurrak kudeatzea. Hortarako aukera emanez baso jabei, lur jabe horien zesio bat egitekoen Basotiki, eta helburu nagusi bezala hori baldin bada ere, eta Basotik gehien bat horregatik ezagutzen baldin bada ere, Basotikek badauka beste funtzio nagusi bat, helburu nagusi bat ez, eta estatutoetan ere hala jasota dauka, eta da, eta basogintzari buruzko ponentzia batzar nagusietan ere hala egintzen eta hala jasota dago ez. Basoak Gipuzkoan 3 funtzio bete behar ditula ez, funtzio ekonomiko, funtzio soziala eta funtzio medioambientala edo ingurugiroko funtzio ez da. Eta Basotikek hori barneratuta dauka bere estatutotan, eta ildo hortatik, Basotik fundazioa oso gizartera begira dago, eta basoari funtzio ekonomikoa emateaz gain, baita ere, pentsatzen eta lantzen ari da nola Basotikek eta basoak gizarteari ze funtzio emango lizkioken edo ze funtzio eman behar dizkion aurrerantzean, ezta? Eta alde hortatikan ze funtzio eman behar dizkion eta ze espero duen gizarteak Basotik eta basoataz jakiteko zer hobeto jendeari galdetzea baino, ez? Eta hori da enkuesta honen bidez egin dena, ez? Jendeari galdetu, ea ezagutzen dituen Gipuzkoako basoak, nola ikusten dituen, Basotik ezagutzen duen, nola ikusten duen, eta horren arabera aurrerantzean Basotikek bere politika, bere jarduera, bere ekintzak hobeto bideratu ditzan gizarte horren beharrei eta nahiei erantzuteko, ez? Eta enkuesta honen berri emateko eta behatokiaren bizka baten eginkizunen berri emateko eta Jon Ander Ostolazabea gerenteak emango ditu azalpenak. Jon Ander. Eskerrik asko, Xabier. Basotik behatoki honen lehenengo galdetegiaren aurkezpenetan, pixkat kontestuan jarriko zaituztegu, hasi aurretik. Behatoki hau guk kokatzen dugu Basojab ibilgailuaren baitan. Basojab ibilgailua aurreko urteko uztailaren hasieran aurkeztu genuen, eta da Xabierrek aipatzen zuen bezala, guretzako tramankulu bat baso mundua, basoa eta baso sektorea gizartearen gana hurbiltzeko. Basojaben barruan hainbat ekintza jarri ditugu abian, eta Basotik behatoki hau izango da uretako bat, espero duguna urte zurte edo hainbat urteren buruan errepikatzeko joera izango duena. Eta besterik gabe hau esalduta, ondoritzen baldin bazaizue, Basotik behatokiaren lehenengo galdetegi honen emaitzak aurkezten hasiko gera. Gizarte inkesta hau, Gipuzkoako gizartearen jarrera eta pertzepzioak baso kudeaketaren inguruan jakiteko abiatu dugu. 355 pertsonak hartu dute parte galdetegi honetan, 18 urtetik gorako gipuzkoarrak dira guztiak. Gaia ikerketa eta alkoholaritza etxearekin jorratu dugu galdetegi hau, eta galderak aurreko urte bukaran eta aurtengo 26 urte hasiera bitartean egin ditugu. Galdetegi hau eta bere emaitzak eta baita ere hurrengo galdetegiak Basotik Fundazioaren webgunean zintzilikatuta izango dituzue, beraz lasai entzun, eta ondoren zalantzarik izango bazen dute, lasai galdetu. Beraz, guazen emaitzakin hastera. Hemen ondo gaude, edo
lekuz mugitu ingo gea. Ondo. Bai. Besterik gabe, Gipuzkoako basoen inguruko ezagutza maila izan da lehenengo galdera, eta emaitza, nahiko esanguratsua da. Bai, Gipuzkoarren 86,5%ek ez du ezagutzen edo oso gutxi. Ezagutzen du Gipuzkoako basoen egoera. Honek ez du esan nahi desinteresa dutenik Gipuzkoako basoen egoerarekiko, baizik eta naiz eta interesa eta kezka izan ez dutela erraminta edo referenterik basogintzaren inguruko informazioa jasotzeko. Bigarren galdera izan da, nola ikusten dituzten Gipuzkoako basoak, ze egoeratan ikusten duten aurkitzen direla. Kasu honetan ez da gehiengorik erantzun bati lotuta, 51% ikusten du basoak ondo zainduta daudela, baina 53%k ikusten du basoak ez daudela ondo zainduta. Baina hemen badago datu esanguratsu bat, azpimarratu nahiko nukena da, eta baldin eta Gipuzkoako basoen egoeraren inguruan galdetuko bagenu landa inguruan, hau da 2500 biztanle baino gutxiago dituzten herrietako biztanle galdetuko bagenieke, 74%ak usten du gaizki zainduta daudela. Hau da, esan eta hurbilago bizi baso mundutik, basotik, euren iritzia, esaten du egoera txarreago bizi markatu daudela egungo basoak. Beste galdera garrantzitsu bat izan da, kudeaketa bai, edo kudeaketa ez. Gipuzkoarren 76%ak basoak kudeatzea basoa zaintzarekin erlazionatzen du, zuzenean, eta 16%ak bakarrik ez ditu erlazionatzen kudeaketa eta zaintza. Badaude hainbat mito, hainbat sinispen baso kudeaketaren inguruan, 52%ak basoaren aprobetxamendua naturaren aurka doala usten du, 52%ak, eta 18%ak usten du baso auketu gabe utziko bagenu hobeto zainduta egongo litzatekeela. Datu hauek, aipatu dugun bezala 76%ak usten du basoa zaintzea, basoa kudeatzea basoa zaintzea dela, baino galdera hau pixka bat bajatuko bagenu ikusiko dugu nola Gipuzkoarren handi batek baso kudeaketaren aldeko iritzia duela. Eta hemen adibide batzuk. Beira, kudeaketa jasangarritasunaren eta palangintzaren ikuspegitik planteatzen denean, babesa nabarmen handitzen da. Bai, 92,6%ak basoa zaindu ondoren modu planifikatu batean eta modu jasangarri batean kudeatuko balitz, bertatik egurra ateratzea ondo ikusiko luke. Hau da, 76%tik 93%ra igotzen da baso kudeatu baten aldeko iritzia Gipuzkoarren artean. Berdina gertatzen da, egurraren aprobetxamenduaren inguruan galdetuko bagenu. 80%ak baino gehiago ondo ikusiko lukete modu jasangarri batean kudeatutako baso batetik egurra ateratzea. Eta bigarrenik, egurra bera material bezala nola ikusten duen galdetu diogu gizarteari, eta 73%ak esaten digu egurrezko edo jatorri biologikoko produktuak lehenetsiko lituzkela beste produktu batzuen aurrean. Eta 12%ak bakarrik produktu merkenak aukeratuko lituzkela. Azkeneko bi eslai dauetatik hainbat ondorio interesgarri. Lehenengo aipatu dugun bezala, hemen garbi ikusten da, Gipuzkoan kontua ez dela kudeaketa bai, edo kudeaketa ez. Kudeaketaren aldeko irintzia nabarmena da, baino ikusi beharko genuke zemotatako kudeaketa den, eta nola jorratzen den kudeaketa hori. Eta bigarrenik, bai baso sektorea eta bai egurra, Gipuzkoarrentzat etorkizuneko material bezala, garrantzitsuak bezala identifikatzen dira, bioekonomia eta ekonomia zirkularrerako ezinbesteko elementutzat jotzen dituzte, eta beraz, esan genezake, Gipuzkoarrak ez dutela kontra jartzen basoaren zainketa edo kontserbazioa, eta basotik materialak ekartzea edo aprobetxamendua. Dikotomia hori ez da Gipuzkoan ematen. Beste galdera interesgarri bat guretzako zen, zeinek usten dute Gipuzkoarrek ari direla mendioiek zaintzen. Eta hemen argi eta garbi erakunde publikoak dute protagonismo nagusia, hau Foru Aldundiko teknikariek eta baso zainekindako lan onaren aitortza bezala
ikusten dugu, baino badago datu bat azpimarratu nahiko genukena. Eta da, 37ak bakarrik aipatzen dituela basojabeak. Gipuzkoan 11.000 basojabe baino gehiago ditugu, Gipuzkoako baso 80 baino gehiago esku partikularretan daude, eta aldiz 37ak bakarrik aipatzen ditu basojabeak. Honek hau ulertzen dugu guretzako lan ildo bat izango litzatekeela basojabe horiek iten duten lan ona ezagutarazte aldera, ezta? Kezka nagusiak baso kudeaketarekin lotutakoak 3 izango lirazke, 3 hauek aipatu dituzte galdetegia osatu duten 80ak baino gehiagok, eta izango lirazke baso gaixotasunak eta baso zuteak, hauek gure realitatearekin oso lotuta handian gaitzak izan dira, Gipuzkoan gaixotasunak alde batetik, eta aurreko udan estatuan izan ziren baso zuteak segurazki oso presente izan dituzte galderak egiterakoan, eta beste alde batetik kudeaketa ezaren ondorioak ere aipatzen dituzte. Hau koherentea da pixka bat galdetegi osoan zehar esan degunarekin batera. Gipuzkoarrek iritzi positiboa dute, edo aldeko iritzia dute baso kudeaketarekiko, eta hemen aipatzen da abandono edo kudeaketa eza burua uste edo kezka nagusi bezala. Eta bukatzeko Gipuzkoarrei basotiken inguruan egin diegu galdera. Lehenengo eta behin izan behar dugu 10 pasatxok bakarrik ezagutzen dutela basotik fundazioa, beraz euren iritzia galdetu aurretik azaldu egin diegu basotik fundazioa zertarako sortu dan eta zein helburu dituen, eta hau azaldu ondoren emaitzak ez dute azalpen gehiagorik ber. Galdetutako 83ak basotiken lana beharrezko edo soberrezkotzat jotzen du. Eta hau baita ere koherentea izan da oin arte aurkeztutako emaitzekin. Alde batetik, Xabierrek aipatze zuen bezala eta ikusi dugun bezala, Gipuzkoarren 86 baino gehiagok ez ezagutza handia dute, baino interesa dute Gipuzkoako basoekiko, eta basotikek aipatu bezala baso mundua gizarteratzeko ekimen desberdinak martxan jarri ditu, eta beste alde batetik Gipuzkoako basoen kudeaketa bermatze horrek ere sekulazko oniritzia ematen dio fundazioari, ez? Beraz, aurreko emaitzak ikusita espero genezaken Gipuzkoarrek basotik fundazioaren jarduerekiko oso iritzi ona edukitzea. Bukatzeko ondorio nagusiak berriro azpimarratze aldera, Gipuzkoarrak ez ezagutza handia dute baso munduarekiko eta baso kudeaketarekiko, baina ez ezagutza hau ez da desinteresa, baizik eta referente falta bat lotuko genioke. Gipuzkoarrek maila edo gehiengo handi batean kudeaketaren aldeko iritzia dute, kudeaketa jasangarri eta planifikatu baten aldeko iritzia, eta ez dute kontra jartzen basoaren aprobetxamendu bat basoaren kontserbazioarekin. Beti ere kudeaketa hori modu jasangarri batean ingo bada. Kezka nagusiak, esperetakoak ziren baita ere, zuteak gaixotasunak eta bereziki aipatzekoa kudeaketa abandonu hori, eta guzti honek, normala bezala, bamaitza bezala ematen du galdetutako familien edo pertsonen artean, basotik fundazioak oso iritzi ona izatea. Euren ez ezagutza horri laguntzeko erraminta bat izan daitekelako, eta Gipuzkoako basoen kudeaketa jasangarria bermatzeko erraminta bezala. Urrengo galdetegira pasatu aurretik erderaz laburpen txiki bat ingo dut. Decíamos que las principales conclusiones de este cuestionario son bastante evidentes, ¿no? Por un lado tenemos una sociedad que tiene poco conocimiento acerca del ámbito forestal de Guipúzcoa, pero que esta falta de conocimiento no se debe a un desinterés, sino que a una falta de herramientas que les hagan llegar de una forma adecuada información al respecto. De hecho, es una sociedad bastante preocupada y que tendría cierto interés acerca del ámbito forestal. En Guipúzcoa el debate no está en si gestión sí o gestión no, sino en el tipo de gestión que debemos aplicar. Y eso se ve en la abrumadora mayoría que ponen a productos derivados de la gestión forestal, como puede ser la madera, que para los guipuzcoanos puede tener un papel, un rol clave
en una economía futura y una economía circular. Y por otro lado, comentábamos que las principales preocupaciones en relación a los bosques para los guipuzcoanos son las enfermedades, los incendios y también la falta de gestión. Y por último decíamos que todo esto inevitablemente lleva a que los guipuzcoanos tengan una muy buena opinión acerca de los objetivos de la Fundación Basotic. Por un lado, como herramienta para acercar el ámbito forestal a esa sociedad que tiene interés pero que no conoce nuestros bosques y su situación, y por otro lado, como herramienta necesaria para garantizar una gestión sostenible de nuestro patrimonio forestal. Eta galderak edo hurrengora pasatuko gara, hurrengoa ingo dugu, ezta? Bueno, eta behin Gipuzkoar egindako galdetegiaren emaitzak aurkeztu ondoren, Basotic Fundazioarekin elkarkidetzan nahi dian familia egindako galdetegiaren emaitzak aurkeztuko dizkizuegu. Galdetegi honek bi helburu nagusi izan ditu. Alde batetik noski gure barne kudeaketa hobetzeko informazioa eskuratzeko lagungarri izan zaigu, baina baita ere ulertzen dugu baliagarri izan daitekeela Basoticera hurbiltzen diren familiek kezkak eta perfilak ulertzeko eta jaketera emateko, ez? Baso jabe egindako inkesta hau 102 familiek erantzun dute. Aurreko urteko urriko bigarren 15 taldean ingenun, eta galdetegia telefono bidez da Logika Line enpresaren laguntzarekin. Orduan, emaitzekin hasi aurretik pixka bat goazen perfilatzera nolakoa dian, Basoticera hurbildu diren baso jabe hauek. Hau izango litzateke, adin profil oso heldua dugu. 50%ak baino gehiagok, markatu, 65 urte baino gehiago izango lituzke, eta inkluso 70 urte baino gehiago dituzte Basoticera etortzen dien familiek. Jabetza motari dagokienez, 60 inguruak jabetza bakarra dute, da jabe bakarra dute, baina 40ak jabetza partekatua dute pertsona bat baino gehiagoren artean, honek kudeaketan dituen ondorioekin, ezta? Baso jabe izatera iristeko moduikoena erentzian jasotzea da. Hau ere guk familiekin elkartzen geranean argi ikusten dugu, duten nola baiteko atxikimendu oso fuerte bat eurek erentzian jaso duten ondare hori zaintzeko eta horrengo belaunaldiei usteko. Eta beste alde batetik, beste datu interesgarri bada ikustea non bizi dian Basotic familiako baso jabeak. Ikusten dugun bezala, jabe gehienak Gipuzkoako herri handietan bizi dira. Lehenengo herri txikia Aia litzateke, baino Aia kenduko bagenu beste guztiak Gipuzkoako herri handiak dira. Honek esan nahi du kaletartutako baso jabeak ditugula gaur egun Gipuzkoan, eta aurreko ikusten genuen bezala baso mundu horretatik gero eta urrutiago bizi den baso jabe perfil baterantz guazela. Eurek basoa nola kudeatzen zuten galdetuta, 132 esaten digu baso eurek kudeatze zutela, 124 batek hirugarren bati utzita ziola kudeaketa, eta 128 batek ez zuela kudeatzen. Hau da, abandonu tasa arriskutsu bat eta hitzaiten egongo ginateke kasu honetan. Eta fundazioa hurbiltzeko arrazoiak izan dira alde batetik adina, ikusi dugun bezala zentzua du, perfila ikusita, basoa zaintzeko denbora falta, eta 100ak ezagutza falta bat alegatuko luke. Eta pixka bat galdetu dugu ea Basoticekin sinatu duten familiek zer iritzi duten orain arte izandako ibilbideaz, eurek izan duten esperientziaz, eta Basoticen helburuetaz, eta emaitzak benetan 180ko asebetetze maila bat dugu, eta gehiena posik aurkitzen dira, eta batez ere lasai, Basotic Fundazioarekin kontratua sinatuta. Gure aldetik espero dute noski kudeaketa profesional bat, baina aipatzekoa da baita ere 157 terdi inguruk balio ekologikoa emaniko liokela baso horri, eta gu erraminta egokitzat ikusten gaituztela balio ekologiko hori emateko baita ere, eta 124 batek normala bezala informazio eta laguntza bila hurbildu dira gugana.
Prozesuari dagokionez, 173ak usten du basotikekin kontratua sinatzea prozesu erresa dela, simple xamarra. Itxaronaldiaren inguruan galdetu dugu, azken finean, familia batzuk pare bat urte sailen berri izan dutelako proposamena aurkeztu arte, hainbat arrazoigatik, eta horregatik 152 uste du itxaronaldia egokia izan dela. Eta kontratuaren iraupenaz galdetuta, kontutan izan da hainbat hamarkadatako kontratuak diela, 100 ia erdiak usten du luzapen egokia dutela kontratu hauek. Eta, pixka bat hau kontutan hartuta, esan genezake, martxan jarri dugun lan motak eta esperientzia motak, erantzun duna jaso duela eta egokia dela. Beharrei erantzuteko, erraminta bera bezala ere, Basotik Fundazio erraminta bezala ere, egokitzat jotzen dute. Eta esan genezake, pixka bat gobidatzen gaituztela hasitako bideo honi jarraitzeko. Iten diguten eskaren nagusia izango litzateke, behin kontratua firmatu ondoren, ahalik eta azkarren, euren basoetan eskuartzera joatea, kudaketa lan interbentzio horiek terrendoan bertan emateko. Eta, egia esan, hemendikan urte batzutara beste galdetegi bat egingo diogu segurazki, eta emaitza hauek mantentzeko moduan geran. Muy brevemente en castellano para terminar. En relación a la encuesta realizada a las familias que han firmado un contrato con la Fundación Basotik, decíamos que es un perfil de un propietario de cierta edad, más del 50% tiene más de 70 años. Es un perfil eminentemente urbano, porque la mayoría viven en pueblos de más de 10.000 habitantes. Y la razón principal de venir a la Fundación son tanto la edad, coherente con su perfil, como la falta de conocimiento y de tiempo para hacer una buena gestión de sus montes. En relación a la experiencia que han tenido hasta firmar el contrato con Basotik, las conclusiones son muy positivas y como muestra un botón, como se dice en castellano paladín, el 99% de las familias que han firmado con Basotik volvería a firmar un contrato con nosotros e incluso recomendaría firmar con Basotik a otros propietarios. Y dicho esto, por mi parte, estas han sido las principales conclusiones de estos dos cuestionarios. Como decía antes, están en nuestra página web a disposición de cualquiera que los quiera visitar. Y esto ha sido todo. Nik aipatu nahiko nuke bukatzeko baita ere, guk askotan komentatzen dugu Foru Aldundi honen legealdi hontako helburua eta nik uste eta aurrera begira ere berdina izan behar duela dela Gipuzkoarren ongizate integral hori bermatzea nolabait esateko, ez? Gipuzkoarrak ez ondo egon baizik eta ondo sentitu gaitezela. Eta guk hasiera-hasieratik komentatu izan dugu gure ustez ongizate integral hori, Gipuzkoarren ongizate integral hori lortzeko lan horretan basoak paper garrantzitsu bat jokatu dezakela. Ez da bakarra noski, baina bai tresna oso baliotsu baten izan daitekeela Gipuzkoarren ongizate integral hori lortzeko, ez? Eta horregatikan Basotik Gipuzkoako gizarteari begira eta Gipuzkoako gizarteari irikita dagoen proiektu bat da. Horregatik orain arte antolatu dira desioen basoa eta zenbait maskulinari zenterrekin, gastronomiaren inguruan eta ekintza desberdinen asko antolatzen ari gera Gipuzkoako gizarteari begira, ez? Eta nik uste alde horretatik egin diran bi enkuesta hauek dato oso esanguratsuak azaltzen dituztela eta ondorio interesgarriak ateratzeko eta guri lagunduko digutenak aurrera begira Basotik lan egiteko modua eta norabidea sendotzen edo indartzen, ez? Eta nire aldetik hori izan ez dakit galderaren bat edo badagoen edo Sí, yo tengo una pregunta que es, ¿cómo se puede hacer frente a esa falta de información
Bueno, muy buenas. Apa. Quiero preguntar cómo se puede hacer frente a esa falta de información que los ciudadanos requieren, pero que no les llega. Esa es un poco la pregunta, ¿no? Del millón. Que tenemos que intentar acertar. Hombre, lo primero es preparar la información de forma que la gente ajena al ámbito forestal lo pueda entender. Es una actividad que hoy en día en una sociedad cada vez más urbana puede quedar un poco alejada y tenemos que desarrollar un lenguaje que ellos sean capaces de entender. Y después debemos de encontrar canales y actividades que sean lo suficientemente interesantes o atractivas para este tipo de perfil. En ese sentido, nosotros hemos puesto en marcha diferentes actividades y acciones intentando llegar a públicos muy diferentes, ¿no? Por un lado, tenemos en marcha talleres dirigidos al público infantil que damos en colegios en el primer ciclo, si no recuerdo mal, por toda Guipúzcoa y que está teniendo una gran acogida. Por otro lado, también nos dirigimos al ámbito de la tercera edad y un poco más fuerte a través de la red de residencias gestionada por la Diputación Foral de Guipúzcoa y también ponemos en marcha acciones, vamos a decir, abiertas de cara al público en general, que podrían ser desde plantaciones o reforestaciones sociales y abiertas hasta baños de bosque, ¿no? Un elemento clave también para nosotros en este acercamiento a la sociedad está siendo la colaboración con diferentes entidades de diferentes sectores, pues desde el Culinary Center hasta agentes del tercer sector, empresas de diferentes sectores que en un principio no tendrían nada que ver con el ámbito forestal. Y esta colaboración está siendo esencial para nosotros, ¿no? Porque sí que nos ayuda un poco a darle una cara un poco más amable todavía a este ámbito forestal. Yo creo que el tener un lenguaje adecuado, una red de colaboradores es esencial y un poco intentar adivinar esos canales y esas acciones más populares. La verdad es que nos está ayudando bastante, ¿no? Haciendo un recuento rápido, diría que hasta ahora unas 2.400 personas han participado en diferentes acciones de este tipo y en vista un poco de la situación de desconocimiento por un lado, pero interés por otro, creo que los datos nos dicen que es un camino que tenemos que seguir, continuar y reforzar a la medida de lo posible. Bueno, tengo dos preguntas más. La primera es, ¿por qué es importante, lo habéis mencionado ya un poco, por qué es importante que esa información llegue al público general? Y lo segundo, ¿por qué, cómo afecta el relevo generacional o la falta de jóvenes a la hora de gestionar las tierras en este problema? La pregunta es que no te he oído la parte final. ¿Por qué los jóvenes... ¿El relevo generacional? Eso, que cómo afecta el relevo generacional y cómo de importante es atajarlo. Sí, pues es uno de los grandes retos, yo creo que no tanto solo del ámbito forestal, sino del primer sector en general. Venimos de una sociedad que no hace tantos años tenía una gran relación con el ámbito rural. De hecho, vemos cómo nuestros propietarios que ya tienen cierta edad los han estado gestionando hasta ahora y ha sido la propiedad la que les obligaba a dejar de cuidar sus montes y muchas veces la preocupación suele ser que ven que los herederos, aquellos que van a recibir ese patrimonio forestal que ha estado durante generaciones en la familia, no son capaces de llevar a cabo esa gestión. Entonces se hacen necesarias otras herramientas que bien ayuden a esas nuevas generaciones a acercarse al mundo forestal o que directamente les sirvan como herramienta o como solución, ¿no? Como puede ser la propia Fundación Basotic. Eso en cuanto al papel del propio propietario, y es verdad que en cuanto al propio sector a la hora de, realizar trabajos en el propio monte también, vemos que es un sector todavía que tenemos cierto trabajo por delante de cara a hacer más atractivo el sector para atraer a talento joven de diferentes perfiles, ¿no? Y desde luego yo creo que es un reto que está encima de la mesa. Y si no es la mayor dificultad, será de las mayores dificultades que tendremos que enfrentar en los próximos años. Yo añadiría, Basotic
A Basotti se ceden en los terrenos, ¿no? Pero no, el propietario no pierde la propiedad, digamos. Y además eso se hereda. Y tenemos la esperanza, o trabajaremos para que, eso sería lo ideal, el día de mañana los jóvenes que tengan interés puedan volver a recuperar esos terrenos para que ellos mismos los puedan gestionar. Yo creo que esto es algo importante, ¿no? Nosotros no lo estamos haciendo para que el propietario privado de cara al futuro ya se desinterese del tema, sino lo estamos haciendo porque ese desinterés estaba habiendo y queremos hacer como una transición, es decir, en no dejar abandonados los terrenos, ponerlos en valor, ir trabajando el relevo generacional también en el conjunto del sector y que los jóvenes cuando hereden esas propiedades que están cedidas a Basotic, pues llegue un momento en el que puedan decir me gusta, Basotic me lo gestiona en buenas condiciones y quiero recuperar eso para en adelante gestionarlo yo mismo, ¿no? Yo creo que es un aspecto importante, ¿no? Y luego lo que has comentado de por qué es importante que la sociedad conozca lo que se está haciendo, pues porque lo estábamos haciendo para la sociedad, simplemente. Esto no es y eso lo hemos repetido en esta legislatura muchas veces, ¿no? De pensar del caserío al caserío a pensar del caserío a la sociedad, ¿no? Todo lo que estamos haciendo lo estamos haciendo para la sociedad. Entonces, la sociedad se tiene que informar, se tiene que sensibilizar, tiene que tomar conciencia de que si quiere disfrutar de esos montes, si quiere recibir los servicios que ese bosque le puede ofrecer, pues él mismo se tiene que interesar, tiene que cuidar y cuando llegue el momento de hacer los presupuestos tanto municipales como forales y tal, haya la suficiente sensibilidad como para dedicarle pues los necesarios recursos económicos para seguir haciendo esta gestión, ¿no? Más o menos, ¿no? ¿Más preguntas, Besterik? Ez? Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eskerrik asko. Urren arte.